Naiz irratian, bigarren kafea. Astelen zapore hartzen diot gaurko egunari. Beste kafe bat hartu beharko dut. Bai, baina gaurko aztiarekin mesedez. Euskaldun askok eztarriak horratuta edukiko dituzte gaur. Bai, kontua da ordea, ez dakidala eztarriko minoiek nondi datu zen. Manifestazioetan oio egiteatik edo Nafarroaguneko jorgarengatik. Nafarroa, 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 zuri kantatzera noa, norbaitek etorri eta isten ezpadita oa, isten ezpadita oa, zuri kantatzera noa. Langileen nazioarteko egunaren harira, erretreten erreforma saratzeko eta langileen eskubideak aldarrikatzeko, atzo pertsona ugari mobilizatu ziren Baionan. Antolatzeien arabera, 30.000 izan ziren, eta prefeturaren arabera 7.000. Mobilizazio zaratatsua izan zen, jende asko lapikoekin irten baitzen kalera. Baionan ez ezik, mobilizazioak izan ziren, Maulen eta baita Hendaian ere. Eta milaka lagun bildu ziren beste hirietan egindako manifestazioetan, soldaten igoera eta lan baldintzen hobekuntza izan ziren aldarrikapen nagusiak maiatzaren lehenean. Besana eta dena egiteko ordu estrak langileentzat langabetuen Eta igandean beste modu bateko aldarrikapenak egin genituen Euskal Herri osotik jondako milaka pertsona elkartu dira Baigorriko herrian Nafarroa eguna ospatzeko. 1978tik euskal kultura eta euskara biziarazteko xedea duen egun osoko egitarauaz gozatu ahal izan genuen. Nafarroako eta Baikorreko giganteak, trikitilariak, txistulariak, uztaritzeko txaranga, bertso saioak eta musika asko. Janus Lester, Willis Drummond, Dupla eta DJ Izkiluz igo ziren holtzara. Alzara, denbora gelditu eta ametsak piztu ziren itzali gabeko gaua. Baina jai eta aldarrikapen egunak joan dira eta aste arte honetan gu lanera itzuli gara eta efemeride batzuk aipatu behar ditugu. Adibidez, ez dakit, nor jaio zen gaurko egunez? Esate baterako, Inigo Cabacas atletik futbol taldearen jarraitzailea ertzaintzaren pilotakada batez hiltzen 2012an. 11 urte pasa dira, baina Cabacas auzia beti presente edukiko dugu. Poliziaren gehiegikeriazko eskuartze baten adibide nagusia baita. Tirokatuta hiltzuten Inigo, beraien helburua Paris bezala, istripu bat zela esatea. Gezurrak hartu zituzten astiro, beraien helburua Paris bezala, ahaztea eta isiltzea. Hilzuten Inigo Cabacas hilzuten. Historian luzaroan gogoratuko dugun beste emakume bat gaurko egunez jaio zen baita ere. Celeste Cairo 1923ko maiatzaren 2an jaio zen. Celeste Cairo, Portugaleko diktaturaren aurkako estatu kolpea egin zuten militarren artean krabelinak banatu zituen portugaldar emakume izan zen. Berari esker ezagutzen dugu gertakari hura krabelinen iraultza bezala. Keinu hori dela eta, Cairori Celeste dos Cravos krabelinen Celeste esaten zioten. 1989an, Rosa Guerreiro Díaz poetak Celeste en Flor poema eskaini zion. Brandola herriska beltzara
Elkartasunaren lurrean herriak du gehien agintzen, oiuri zure barnean, oiuri zure barnean, herriak du gehien agintzen, elkartasunaren lurrean, gandola herriska beltzara. Baizue, nik historian garrantzia duen beste emakume bat aipatu nahiko nuke. Gaurko egunez, 1989an, Mireia Moscoso Panamako lehenengo emakume presidente bilakatu zen. Ordutik ez dute beste emakume presidenterik izan Panaman, ez da oso harrigarria. Une honetan munduko gobernuen 9% soilik baitute emakume bat estatu buru gisa. Badakizuen horri izan zen historiako lehena? Ez. 1960ko uztailaren 21ean, Sirima Bandaranaike demokratikoki gobernu buru hautatu zuten lehen emakumea izan zen. Thailanen gertatu zen gaur egungo Sri Lankan. Baizue, gustora joango nintzateke ni Sri Lankara orain, egun batzuk igarotzera. Tira, orain euri sasoia da, ez dakit unerik aproposena den. Bueno, haizo, datozen egunetako beroari aurre egin baino, nahiago euritanten artean ies egin. Euskalmeten iragarpenaren arabera, bero handia egingo du bihar, asteazkenarekin. Afrikatik etorritako aire masa beroak temperatura nabarmen igoraziko du, eta beroenak 30 gradu ingurukoak edo altuagoak izango dira. Baina tira, asteburuari begira aldaketa aurre ikusten du Euskal Meteorologia Agentziak, eta badirudi euria egingo duela. Ba hori, beste asteburu euritxo bat, esaten dizuet, nik nahiago Sri Lankara joan. Udazken ilun baten egun euritsua azaroan, gogoratzen du nola egon nintzen kalean, zure esperoan lehen aldia izango baliz bezala, eta ostoak jauzi ziren euri artean, eta ostoak jauzi ziren euri artean. Batzuk beldurtuta, bihar bero ikaragarria egingo duelako Euskal Herrian, besteak azken asteetan edo hilabeteetan beldurtuta adimen artifizialaren eraginez. Tira, hemen txegongo gara, ze Unai Elordik kontatu behar digu, adimen artifizialak esaterako osasungintzan izango duen eragina nolako izango dena azaltzera, eta tira, dena ez da txarra izango antza. Bestetik 4 urteko etenaren ondoren, 18 enpresa antolatzailerekin itzuliko da Hortzaizeko eskulanaren herriskaren besta, maiatzaren 6an, 7an eta 8an. Hortaz hitz egingo dugu, Mati Bortairurekin. Eta Alex Aginagalderekin ostegunean Iruñan egingo den zer ekarriko liguke euskarazko streaming plataforma batek jardunaldiaren inguruan hariko gara. Goiuri, Zer? Sri Lankara joan gabe hemen geratuko zara orduan, ezta? Bale, bai, egia da, gonbidatu ezin hobeak dauzkau, eta bueno, venga, gaur mentxe geratuko naiz irratian zuekin. Goiuri entzun, kafe makinaren notxa. Ziur Sri Lankan badagoela kafea. Onna gainera, kalitatezkoa? Ba, horixe. Bigarren kafea Sri Lankan edo hemen hartu, kontua da, goxo harratzea. Eta guk, hori egiten saiatuko gara, gu, behintzat. Maiatzak 2 ditu gaur eta asteartea da. Naiz eta astelen zaporea duen kafeak bezala. Ongitorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreo gure sintoniaren sarrerako soinua kafe makina batena dela oraintxe jakin duen gizona. Julen Goikotxe arbe oso zertan aitoiz bazkeneko hilabete hauetan. Ixedek, kafe makina zarrata. Hombre, oia aldatu beharreko kafe makina bakillo izango dek, ezta? Txalde hone? Baite irire. Zer den, Goiuri, zer den? Eske zuekin... Ondo alaiz, bai? Bai. Kafe makinaren zarata ezagutu bai, baina kafearen zaporea ezagutzea edo ez ezagutzea nahiagoko lukeen pertsona.
bigarren kafeko kafe gorrotatzailerik nagusiena. Goiuri ezei zarandi, arratsaldean! Arratsaldean guztioi. Aftersun pixka bat orbezuan, Ederki nago. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak begiratu behar dut, zeburuzen naiz gogoratzen 577 du. Arratsaldeak 4:15 oraintxe, maiatzak 2, gu 3, zuek bat bakoitza eta asko elkarrekin. Hurrengo 2 orduak gurekin igarotzeko plazer baduzue behintzat. Naiz irratian, bigarren kafean, ongi etorri. Asteburu berezi izan da, untzatarrentzat, hilabete bereziak, aste bereziak dira untzatarrentzat, eta aste honetan jendartean surfeatzen ikusi dugu, Josune Aragiztain, eta kantonekin, agurritaka kantuarekin, abiatuko dugu gaurko saioa, agurtu duz, guk, agurtu, baina ongitorri, emateko agurtu behar zaituztegu, eta maite dutekin egingo diogu irratsaio honi asera eman, Julen Goikoetxea Orbegozo, zein da zure maite duta? Snookerra. Dan ere maite duta. Wow. Badakizu zer den snookerra? Bai, jauna, baina kontatuzuk. Snookerra da bilarraren nolabaiteko modalitate bat. Hau da, gu hemen bilar mota batera jokatzero ituak edo, hemen Euskal Herrian eta inguruan nolabait ere bilar modalitate batean jokatzeko moduko mailak egoten dira, eta snookerrak beste modalitate bat da. Mai luzeago batean, mai handiago batean jokatzen da, eta nolabait ere, mailan bolatxo gorriak eta gero beste kolore batzutakoa daude. Orduan, jokuaren dinamika nolabait azaltzeko, da lehendabizi bolatxo gorri bat sartu behar duzu, eta gero bolatxo gorria sartutakoan, beste kolore bateko bolatxoa sartu behar duzu, eta horrela, puntuak batzen joan behar duzu, ze kolore ezberdinetako bolak, balio ezberdina dukate. Kontua zer da? Kontua da, orain gutxira arte esan barro, baina orain ikuste dut baita ere baietz, ala dela, snookerra gustatzen zegun honaiko bitxo arraro bezala ikusita gaude, egia da, telebistak kate batean botatzen dute, eta aste hauetan munduko txapelketa jokatu da, eta zuk orain arte snookerraren inguruan norbaitekin hitz egiten bat zenuen, kaso norbaiti Ronnie O'Sullivanen izena edo ezagun egite zitzaio, baina hortik aurrera gauza gutxi, ez? Oso joko aspergarria da, hori ajedrez partida bat telebistaz ikustea bezala da, eta horrelakoak esaten zituen jendeak, baina kontua da, ez dakit, telebistan gero eta ordu gehiago ematen dituztelako, edo ez dakit zergatik, jendearen artean ere inguruan behintzat, gero eta gehiago badela snookerraren inguruan hitz egiten duen jendea, eta snookerraren jokalarien inguruan eta informazio gero eta gehiago duen jendea. Orduan, munduko txapelketa honen ari da nolabaiteren nabaritu dute, snookerraren ezagutza hori edo zabaltzen ari dela, eta ez naiz hain bitxo arraro sentitzen, naiz eta oraindik ere bitxo arrarok izaten jarraitzen dugun.
gauza asko kontatzeko batean hemen, batetik, nik nire unibertsitate garaiko prokrastinazio guztia pasa nuen esnukerra ikusten, Julen, zu bezalako bitxorra hori izaten, baina desintoxikatu nintzen. Nik unibertsitate garaian bi gauza utzi nituen. Bata Coca-Cola, eta bestea esnukerra. Coca-Cola utxa, ez da? Coca-Cola utxa, ze ronarekin hartzen jarraitzen dut. Bai, baina, hori gertatu zitzaidan. Eta gaur Juleni galdetu dio dena nahizu, eta Osulibanek jarraitzen aldu, eta bai, da konturatu naiz, oraindik ere mundu maila gorenean dagoela, nahiz eta munduko txapelketa ez zaion ondo joan. Egon. Zure unibertsitate garaietan snookerlari famatuenak oraindik maila gorenean jarraitzen du. Jokerna tipua gaztea dala oraindik. 47 urte ditu, baina kontua da 16 urterekin jada munduko txapelketetan, azken faseetan lehiatzen ari zen. Baina nik universitatean oain dela, M8, 16 urteko kontuetaz ari naiz, eta antze bilen Osuliban, eta pixukideak ere nahiko zaleak ginen, eta antxe pasagen ezaken atxaldea, esnukerra ikusten. Eta atzo dokumental bat eskaini zuten, esnukerraren inguruan, Espainian eta duen eragina, edo nola arien zabaltzen eta horren inguruan, ikusteko aukera izan nuen, eta jende asko pentsatu ere ingo ez luken jendeak, esnukerra jarraitzen du, eta esnukerreko zalea da. Beraz, bitxo raro, gero eta gehiago. Noiztek izena du esnuker? Nik esnuker izena... Esnuker da modalitate hori. Beste batzuk pool izena dute, guk ezagutzen duguna pool edo billar amerikano esaten zaio, eta esnukerrak gehiago da, Britainia handian, eta nolabait ere Britainia handiaren kolonia izan diren herrialdeetan gehiago jokatu izan duden oso jokamoldea, eta inguru atmosfera guztia oso da britaniko, hori ere garbi. Zer gertatuko zaidan hemendik aurrera, ez da? Zer? Gaur, lehenengo aldiz, snooker hitza entzun dudala. Eta bapatean... Beti billarra edo horrelako zerbait. Snooker sekula santan ez dut entzun. Eta ziur naiz, bihar goizean esnatu, ez dakit. Egunkaria hartu eta nunbait irakuriko dudala snookerritza. Ni hemen nabil Googleen topatu nahian zein den sindrome horren hitza, eta ez dut asmatzen. Bader-Meinhof. Sindrome... pairatuko du. Bader-Meinhof. Julen, ze aurpegi da hori, ez dakizu zer den Bader-Meinhof? Ez. Bader-Meinhof da, zuk hitz bat entzuten duzunean lehenengo aldiz. Bai. Eta gero, handik egun batzuetara, leku guztietan entzuten duzunean. Bale, ulertzen dut. Bai, ez da? Zuk adibidez ez zu inoiz entzun, ez dakit. Oain ez zait bururatuko. Snookerra. Snooker hitza. Adibidez. Eta orain, egunero entzuten duzu. Hori da Bader-Meinhof sindromea. Eta hori asko gertatzen da. Ez du esan nahi, nik ez du dela sekula snookerritza entzun. Ziurrenik, noizbait entzun dudala, baino inoiz naizo hartu. Eta orain, nola, atentzioa jarri dudan hitz horretan, leku guztietan entzungo dut. Snooker. Egunen batean partidetxo bat ikustea gomendatzen dizut. Harrigarria da zer egiten duten. Eta jokatzeko? Oso zaila izango da, Bueno, baina gure artean. Bai, jokatu dezakegu, baina... Profesional batekin ez, baina gure artean. Telebista mailak txikia ematen du, baina mai hori izango da gero amaitzen ezten horietakoa. Pelota bat punta batetik bestera sartu darra duzu, komeriak. Iker Gurutxak dio zaila ez, txarrak. Gora Osuliban esan Juleni, aurre hartu diazue, Runigatik snookerra aldatu zen, bota zuten, eta eta hemen txemotikonoak, eta partida oso luzea, eta... Osa, beste pertsona bat dago gure artean snookerraren zalea denea? Iker Gurutxaga. Wow. Iker Gurutxaga Julen Goikotxa eta Irurok zaletasun asko izango ditugu elkarrekin, konturatu gabe, eta kaso gehiegi gauza onerako. Hori ere, bai. Bibala taldearen zale izatea esaterako. Hori ere... Ni ez nintzen Bibala taldearen zale, Gauza garbi. Mezu batek batean kolokan jarri du esperantza. Leister gara zure gana, baina ezin jakin norantza. Bizitzak sarri erakusten du haren alderik latzena. Arnasa bera zaigu orain, arnasotzetan mingotxa. Itzaliote da zure hotxa. Asko maite duenak, asko sufritzen duela. Esaten
Galtzen untxantxetan paradoxa eta egia. Eta bazoa zegan. Eta zure maite dutago, Juri? Ba, begira. Utziko didazue pixka bat horrela giroa apur bat zapuzten. Bai, zapuztu ez. Gauza diren bezala esatea. Ez dut uste zapuztuko duzunik. Bueno, ez, baina bada tristea edo puntutxo bat badu. Egia da eta uste dut ados egongo zaretela nirekin. Ez digutela irakasten eta guk geure kapuz ez dugula ikasten nola hitz egin heriotzari buruz. Oso zaila da eta hori, ba nola ez dugun ikasten. Ez dakigu zer egin gertuan, gertu norbaitek esaten dizunean ba, hau gertatu zait, edo nere amona hilda, edo nere anaia hilda, edo ni hil zorian nago, eta ez dakigu zer egin horregin, ez? Nire babes osoa edo horrelako esaldi utxalak esateaz gain. Eta orduan zaila egiten zait niri onartzen dut heriotzari buruz hitz egitea. Eta aurrekoan ari nintzen ba, lagun batekin horri buruz hizketan eta bueno, kontatu zidan nola bere oso gertuko pertsona batek bere buruaz beste egin zuen. Eta berak esaten zidan bera ere etzela gai azaltzeko zer sentitzen zuen edo zer den egoera hori, ez? Eta esan zidan begira, ezin dizut hitzekin azaldu zer sentitu nuen momentu hortan eta zer sentitu dan gero, ze, bueno, dolua prozesu luzea da eta gora beratxua, baino abestiekin elkarbanatu dezaket. Eta oso modu polita iruditu zitzaidan, eta berak erakutsi zidan aguritaka untzaren abestia, lehenengo entzun dugun abesti hori, Ekaitz Goikoetxearen hitzak dira, nola ez, hitzekin hain trebea den gure lagunaren hitzak, eta esaten zidan bidenik ezin dizut azaldu zer bizi izan nuen garai hortan, baina abesti honek azaltzen du, eta agian abesti honi esker ulertuko duzu. Nik sentitzen dudana, eta agian nik pentsatu honen, ba, agian abestia entzun da lagundu zaitzaket, edo lagundu ezin dizu lagundu, baina hor egon naiteke. Eta tamalez gertatu zait, behin baino gehiagotan, ba suizidioak gertu izan duen norbaiten gertu egotea. Eta orduan oso polita iruditu zitzaidan nola guk azaldu ezin dezakegun zerbait abesti batek azaldu dezaken. Eta horren adibidez entzun dugun aguritaka edo entzuten ari garen bat gutxiago gara. Eta horri eskaini nahi nion maite duta, ze polita iruditzen zait bai arteak duen sendatzeko gaitasun hori, eta baita ere nola, ba, zuk ezin duzunean azaldu, ba, dauzkazun, ba horrelako, ez dakit, ez? Baliabide batzuk esateko, begira nik ez dakit hitzetan jartzen hau, baina agian edo liburu hau irakurtzen baduzu, edo pelikula hau ikusten baduzu, edo abesti hau entzuten baduzu, agian transmititu dezaket esan nahi dudana. Eta horri eskaini nahi nion maite dut, ez dakit zer iruditzen zaizuen? Ba, arteak zerbaiterako balio badu, hortarako balio beharko lukera, beraz, tope zurekin. Esan ez dakit asko zuia zer esan, kantuan azaldu nuenik suizidioaren inguruko sentipena, eta oraindik ere ez dakit kantuan bertan azaltzen ote dudan sentitzen nuena. Norbaiti laguntzen badio. Baina norbaitek pentsatu dezake. Sentitzen edo ulertzen, bai, eta... Adibidez Ekaitz Goikoetxeak abesti horretan esaten du ez, erantzunen bila joan zara, galderak hemen utzita. Eta oso polita iruditzen zait, eta gero abestian aurrerago esaten du ustez guztia eskure izan, eta azkenean kaka. Eta egia esan, kaka hitza agian, etzen nuke abesti baterako erabiliko, ez? Edo poema baterako, edo eleberri, edo olerki bat idazterakoan, kakak pixkat sentsazioa izango litzateke egian zapuztu egiten duela abestia. Baina eske sentsazioa... Hori da, Eske, erabat hori da. Eske kaka, eske... Zenbat aldiz, nire lagunen artean, entzulen artean uste dut inizaipatu dela, gure kuadriako Borjak buruaz beste egin zuela, eta entzun berri dugun bat gutxiago gara kanturi nerea da, eta ari eskenitakoa, eta ari buruz ez, zenbat aldiz kuadrian entzun genuen,
ze kaka, ze mierda, ze bitzoiekin, baiz, askotan sofistikazio gehiago ere ez du sentimen nahasi giro horrek, eta ezin ulertze horretan ere, bazkenen hori da, ez? Kaka. Mierda, ez, bai? Bai. Ez du askoz gehiagorako ematen bizitzak askotan. Zubirik ez dauka guztien gainetik pasatzeko, beldurrez dardari goizero bakar esnatzeari, berogi bidea ez ere egin gabe egotea, ta bere jolasa etzana eguna lotan pasa. Lotuko ditut Gorka Santestebanen eta nere maite dutak gaur idatzi dugu hemen txatean, aspaldikok ze ona, nik ez tarrik mina daukat. Baina nere gaurko maite duta da, dio, iganden iluntzean politia pasa genula Legazpin sorotan bele gogoan, ze ona kontzertua, garai hortako abestiak izugarriak. Eta gero dio, bihar, beroa, eta ondarretara noa. Goiuri zer moduz hamburguesak, bi bala nik ere horrela ezagutu nuen Gurrutxaga. Bueno, gauza asko kontatu dizkigu Gorkak. Bai, nere maite duta sorotan beleren kontzertu horrekin lotuta, antzi izan ziren Gorka Sarriegi eta Urbil Artola, Xavier Zabala eta, bueno, banda osoa ere, Legazpiko banda. Tartean lagun asko, Jerko Ortiz esaterako, edo, urtetan Legazpin bueltaka ezagutu ditugun beste inbat musikari, Inigo Caballero bajoarekin, eta bar. Baina, eukinuen aukera momentu batean Gorka Sarrigiren gana urbiltzeko, egia esan, arratsalde guztia antxe, soinu frogatan aurrera tatzera Inearra eta bar, eta, eta olako batean kontatu nion, Gorka, gauzat kontatu nahi dizut. Nik sorotan bele, nahiko gaztetxo ume harrapatu nindun, eta noski nire bizitzako banda sonora horitakoa bada, ez? Kotxean, Osabaren aitaren, ozinen kotxean zegoen diskoa, baina benetan nire musika bizitzan edo eragin handiago izan zuen zure bakarkako ibilbideak, eta behin jo genuen gure lehenengo emanaldi publiko horietako bat, ametxen ere muan kantua, eta taldeko gitarristak egoitzek abesten zuen, nik pianoan koro batzuk, eta baina diskoari eta abestiari zenbat buelta eman dizkiogun. Paradoxa, gaur gurekin bigarren kafean dabilen eta aspaldi gurean den Julen Goikotxea zen bateria jolea emanaldi hartan, eta gordeta daukat, nire Dropboxean dago, horren bideoa. Eta gustatu zitzaidan askotan aitortza horiek egitea, ez? Behin Maider Zabalegirire kontatu nion, lehenengo aldiz akordiarekin joan nintzanarekin ensaiatzea, kontzertu batzuk egin dituen haiekin, bere bakarkako ibilida, baina jotzen zituzten, ez Alaiz eta Maiderren garaiko kantu haiek, eta hau nere aurtzaroa, nerabearo aurretiar hori, 12, 13, 11 urteko garaia haiek dira, eta soinua jotzen, eta nik Alaitzen soloa talkoa atera nuen, eta bapatean sartuzan abesten Maider, eta wow. Hau da, 20 urte atzera egitea, ez, joatea garaiaietara. Eta Gorka Sarrigiren presentziak ere hori sortu zidan pixkat, uste du garai hartan Julen ez dagoela askoz gehiago kontatzerik, nahiko engantzota ginela diskontara, gero jakin dut Javi Areazela bateria, Ritxi Salaberria bajista, Gorka aritu zeidan kontatzen ze talde puska zuen, eta maite dut hori, ez, iraganeko zure bizitzan hain garrantzitsuak izan diren musikarioekin topatzea, eta aitortza horiek egin alizatea, esatea, zure abesti hauekin guk ikasi genuen pixka bat bada ere musika egiten, bai. Eta Gorka Sarrigiren kasuan, sorotan beleren garaitik bere bakarkako diskora eta orain berriz ere egiten ari diren emanaldi horietara, gauza asko aldatuko ziren, baina hotxa ez, Ez. Bere ala nabaritzen. Bai. Gorazu, Gorka Sarrigi. Burua lortzean, ametxen ere muan,
Arratsaleko 4:35 Maite Dutak eta Aitortzak eginda, gu gaurko saioa abiatu ere egin beharko dugu. Hementxe zarete naiz irratian bigarren kafean eta bagoaz aurrera, edo bagoaz abiatzera, edo bagoaz norabitera bidean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizen meneko hemen zegoen itzala argiturik dago. 2007an 3 enpresarekin jarri zen martxan Ortzaizeko eskulanaren herriska. Inguruko ekoizleen elkargune moduko zerbait dela, esan daiteke, urtez urte edatzen joan dena. Hasierako 3 enpresaiei beste hainbat elkartu zitzaizkin ondoko urteetan, 2019an 9 izatera iritsi arte. Pandemia etorri zen ondoren, eta sektore askorentzat ziurgabetasun eta ezegonkortasun egoera izan dena, herriskara bizilagun deitu dezaiekegun ekoizle gehiago erakartzeko baliatu dute. Une honetan, 18 ekoizle biltzen ditu. Hasieratik izan dute egiten dutena jendaurrean erakusteko grina eta gogoa. Horren adibide garbiena, 2 urtez behin antolatu izan duten eskulanaren herriskaren besta da. Hainbat egunez, herriskako ateak zabaltzen dizkiete ingurukoei, zein Ortzaizera gerturatzen diren guztiei, eta egiten duten erakusteaz gain askotariko jarduerak antolatzen dituzte. Azkena 2019an egintzen, pandemiaren ondorioz, 2021 bertan bera utzi behar izan zuten, baina aurten maiatzaren 6tik 8 egingo duten bestarekin berreskuratuko dute ohitura hori. Ortzaizeko eskulanaren herriska zer den ezagutzeko eta asteburuko bestaren ingurukoen berri izateko, ekimeneko kide den Mati Bortairu gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri, Mati. Arratsaldeon, mi esker zuei. Bueno, datozen egunetan egingo dituzuen jarduera hoietarako, guztia prest? Bai, ari gira prestatzen beste enpresekin aspaitik elkartu gira horren 3 egunentzat antolatzeko. Gero aztertuko dugu, egunez egune zer eskeniko duzuen, baina Mati badugu kuriositatea, eskulanaren herriskaren ideia hau nondik sortu ote zen edo nondik ote datorren jakiteko? Beraz, dina zen prinzipialki Michel Goikoetxearen idei bat zen, beraz Goikoetxea potiraren enpresaren buru jabea, beraz horra nahi zuen bertako enpresen egunerokoa deskubriarazi ekoizle guziei. Beraz horra beste enpresekin elkartu ziren eta horra ateidekien antolatzeko. Eta enpresa hauek elkartzen esan dugu 2007 urtean hasi zirela 3 enpresarekin jarri zen martxan. Nolabait ere ez dakit Ortzaize inguru horretan bertako ekoizle txiki edo izan daitezkenekin elkarren artean elkarlana sustatzeko edo sortu zen? Bai, hori da. Horren helburua zen bertako enpresentzat edatzea eta salmentak edatzea. Beraz, horra erriska hori muntatu dute helburu batekin, da zinez erriska bat antolatzea elkartasun hainitzekin hemengo enpresentzat, eta zinez untsa egina izantaz, eta gaur egun, ejan duzun bezala, 18 enpresa atxemaiten ditugu erriska horretan. Bada modu bat ez da, Mati, nolabait ere, hainbat ekoizle txiki dauden inguru horretan, elkarrekin batu eta indar egiteko edo aurrera egiteko ere elkarren babesean aritzea errazagoa da. Bai, hori da, elkartzea justuki handiago izaiteko. Eta esan dugu, hasieran 2007 urtean 3 enpresa ziren, herriska deitzen zitzaion hasieran, jakasik herriska izateari ere utzi diola esan liteke, ze bilakaera urteetan?
Bai, egia ezan, anitz aldatu dela hor urte zonbaitetan. Ejan zuen bezala, 3 enpresekin hasi dira erriska hontan, bai, ez da sobera erriska bat zen eta zinez enpresa hainitz atxemaiten dira. Eta bai, ez dakit nola editu behar dugun, baina egia ezan hainitz aldatu da azken urte hauetan. Ze ekoizle motak osatzen duzue erriska hori? Mati konta duzu, zer nolako produktuak ekoizten dituzuen? Beraz, denetari atxemanen dugu, adibidez atxemanen ditugu lehenik bi ostatu, berriki plantan ezagiten bat ere beraz asteburua izenekoa. Gero atxemanen dugu goikoetxea, beraz poteriaren fabrika eta salmentalekoa. Atxemanen dugu ere kiroleko gela bat. Gero aldabia horrek oilaskoak ekoizten ditu. Gero bi ogintegi atxemanen ditugu ere. Kaiku borda hori da denda bat nun laborarien produktuak direktuki saltzen diren. Beraz, gehienetan denetan tokiko produktuak eta kalitatezko produktuak saltzen dira. Eta horrendako elkartu gira maiatzaren 6, 7 eta 8 ate idekien egiteko, zinez pertsona guzier erakusteko eta saltzeko produktu horiek. Mati, hasieran 3, gero pandemia aurretik 9, gaur egun 18, ez dakit, inguruko ekoizle horiek erriskaren parte izatera animatzeko edo, zein izan da gakoa, zerk erakarri ditu? Bereenik, hortzaizeko erriska hori zinez bizkiuntzako katua da, Baigorri eta Garaziko bidean da Baiona artean. Beraz, bide hortan pasaia hainitz bada eta zinez biziki untsako katua da. Beraz, horregatik, jende anitz gelditzen da. Izaiten aldira lekuko jondeak, baina ere turistak eldurirarik pixkat barnek alderuntz. Automatikoki hortzaizetik pasatzen dira, erriska hontatik pasatzen dira. Beraz, zinez erri hori bizikiuntza kokatua da. Ne ustez horrek du dena egin. Pandemia da, beste mugarri garrantzitsuetako bat, erriska honen bilakaeran esan dugu, pandemiaren aurretik 2019an 9 ekoizle zirela, eta gaur egun pandemiaren ostean 18 enpresak osatzen duzuela erriska hori. Ez dakit, zer gertatu da pandemian, askok ezegonkortasun eta beldurraro bezala jo dutena, erriska honek esan liteke bere alde egiteko aprobetxatu duela. Bai, hori da, beraz, 2 urtez kasik doblatu dute enpresa kopuruak. Beraz, pandemiatik ere, ezan behar da, jendeak pixkat gehiago pentsatu dute ekoiztera produktu lokalekin, bertako produktuekin. Eta horregatik, zinez importantea zen, garai zail hortan, hemengo ekoizleentzat zinez elgarrekin lan egitea. Beraz, pandemia eta gero proposatua da ekoizle anitzei hemen plantan ezartzea, pixkat laguntzeko gizan ere. Ekoizleen aldetik nolabait ere jarrera aldaketa bat edo jokabide aldaketa bat izan dela aipatu duzu, Mati, nolabait ere elkartzearen aldeko joera izan dutela. Kontsumitzaileen aldetik ze aldaketa nabaritu dituzue urte hauetan guztietan? Beraz, kontsumitzaileen aldetik beti danik atseman ditugu bertako kontsumitzaileak. Beraz, egi inguruko kontsumitzaileak beti heldu ziren. Gero egia ezan azken urtetan kanpoko jendea geroz eta gehiago heldu dela barnekalerunz. Eta egia ezan horrek anitz aldatu duela erriska honentzat, eta pasaia geroz eta gehiago ukan dugu turisten aldetik. Beraz, gaur egun ne ustez aldatu duena da zinez pasaia. Hoai erriska hontan zinez jende anitz pasatzen da erriskatik. Beraz, ne ustez horrek du den aldatu. Pandemiak, Mati, eragindu baita ere akaso ez, bertakoa edo ingurukoa kontsumitzeko joera bat areagotu du. Horrek erriskari mesede egin diola esango zenuke? Bai, zenta hoja pandemiatik nik uste jendeak berriz konzentratu direla
produktu lokalentzat, beraz, ejan dudan bezala ostion, erriska horrek bertako produktuak proposatzen ditu, 18 enpresek bertako produktuak saltzen eta zinez kalitatezkoak dira. Beraz, ene ustez, ekoizpenak aldatu du bezeroentzat, eta pandemiatik, ene ustez, bezeroak guai iskatzen dute kalitatezko produktuat eta bertako produktu bat ere. Krisi egoera batean, bizigarela esan daiteke, Mati, jakasik ere krisi jarraikorra ez, etenik ez duen krisi egoera batean, horrelakoetan jendeak kontsumo ohiturak aldatzen ditu akaso, zer erosten den gehiago begiratzen da produktuak, ez dakit, zuen herriska horretan, ze balio erantzi edo, ze eskaintzen diozue kontsumitzaileari zuengan konfidantza izateko? Egia erran, ateideki horiek bizki importanteak dira, zenta gaurko bezeroak nahi dute ezagutu produktuaren jatorria, eta justuki ateidekiak eginak dira justuki bezeroai gure enpresen ateak idekitzeko, haiek deskubritzeko nolako produktu bat lantzen dugun, eta nola lantzen dugun justut, beraz ateak idekitzen ditugu bezeroak deskubritzeko nola lan egiten dugun, zenta hori ustez geroz eta gehiago importantea da. Gertutasuna, konfidantza, bezeroarekin zuzeneko harremana izatea, hoiek ere askotan kontsumitzaileak eskertzen dituen faktoreak izaten dira. Sentitzen duzue, zuengana joaten diren kontsumitzaileak badutela zuengan konfidantza hori? Bai, biztan da, konfiantza ikusten dugu, zenta ekoizle horiek usutan bezeldu dira berriz ekoizteko, beraz konfiantza on bat da, eta gure aletik erakusten dugu konfiantza bat dugula, zenta idekiz gure ateak erakusten dugu justuki ez dugula deus gordetzeko, eta gure ekoizpen modua dener erakusten dugula ere. Esan dugu, maiatzaren 6an, 7an eta 8an egingo duzuela eskulanaren herriskaren besta. Aurtengoa letzen hasi aurretik, Mati, aipatu nahiko nuke, hasieratik izan duzuela zuek egiten duzuen hori jendaurrean erakusteko aukera. Ez da, hasieratik oso garbi izan zenuten, herriskak aurrera egingo bazuen garrantzitsua zela jendeari egiten zenuten erakustea. Bai, hori da, zinez hori horrentzat importantzia eman ginoen bai, egia. Eta esan dugu, maiatzaren 6an, 7an eta 8an egingo den besta honi begira jarrita, 3 egun izango dira, konta iguzu, egunez egun zer ikusi ahal izango den, edo zer egin ahal izango den? Beraz, izan dira gauza hainitz egiteko, deia ejan dugun bezala, 18 enpresek haien ateak idekitzen dituzte, beraz, enpresa horretan deskubitzen alko izan dira tailexak, jastaketak, aurkezpenak, filmak izan dira, gero animazioan aldetik egunka ukanen dugu animazio nagusi bat, hasiko gira larunbatarekin izan da moda desfilea hortan atsemanen ditugu hemengo saltegien kolekzio berriak, beraz hori poterian izan da larunbatean. Igandean bi animazio nagusi nuke izan dira, lehenik atsemanen dugu goikoetxean izan da ikusgarri bat argi eta soinu jokoekin poteriaren gain. Izan dira ere gaiteroak, animazioa, musika izan da, eta gero astelenean bostetan Einaut-Elogietaren kantaldi bat izanen da. Gero hori aparte, enpresa bakotsak antolatu ditu aktibitateak, beraz egun osoarentzat, eta ere atxemanen ditugu taloak eta edateko dena izanen da, eguna pasatzeko. Hori ez da, beraz, egun pasa joateko plan aparta da. Bai, hori da, goizetik arratxerat egoiteko ez da jazorik animazioak izan dira. Mati, tailerretan eta parte hartzeko ez dakit, aurrez izen eman beharrik badagoen, ekoizle edo enpresa ezberdinek antolatu dituzten jarduera horietan parte hartu alizateko aurrez izen eman behar den edo libre haute den? Libre da, ez da izen emaiterik, zinez libre da,
egiten alzizte goxoan dena bertan egina izan da, beraz ez da izenik eman behar ez egiten alzizte goxoan. Bertaratzen den jendearen inguruan, egia da, azken 4 urteetan ezin izan dela egin, eta duela 4 urte herriskaren tamaina ere txikiagoa zela, baina Mati, besta honetara hurbiltzen den jendea, zer da, Ortzaize ingurukoa edo urrunagotik ere hurbiltzen zaizue jendea? Denetarik, guai, erriskaren besta hori aski ezagutua da, beraz, ez dira justu Ortzaize inguruko pertsonak, baina zinez batzu egia erran urrundik heldu dira, zenta barakite urtean behin ukanen dutela posibilitatea enpresa batean justuki sartzeko eta ikusteko nola lan egiten duen. Beraz ez, jendea pixkat urtik heldu da ere, eta erran duzun bezala 2019-tik enpresak sortu dira, gehitu dira, beraz ene ustez aurten jendea gehiago izan da enpresa berrientzat bisitatzeko. Eta ez dakit Mati, azoka edo besta egun hauek baliatzen dituzte, herriskan sartu nahiko luketen beste hainbat enpresek bazuengan hurbildu eta lehendabiziko harreman horiek egiteko edo hori beste modu batera egiten da? Hori beste modu batez egiten da, direktuki aipatzen da, elkartzen dira enpresa nagusiak eta hoja ikusteko posibilitatea baluke beste enpresa baten sartzeko, baina bai modu desberdin batez egina da hori. Eta bukatu aurretik, Mati, herriskak aurrera begira ze erronka ditu? Hola segitzea zenta astapenetik hor erran duzun 2007-tik hainitz bizkiuntza martxatu da. Erran duzun lehenik astapenean 3 enpresa baziren justu, guai 18 kontatzen ditugu, 18 enpresetan beraz orotarat 120 langile atxemanen ditugu, beraz lanaren aldetik erran bizkiuntza dela, beraz segitzea enpresa, bertako enpresak hemen plantatzea hori da zinez helburua. Azkenik bukatzeko Mati, gonbidatu itzazu, entzuleak, asteburuan Ortzaize ingurura hurbiltzera? Bai, zinez zatozte numbrean zenta eguna pasatzeko dena izan da, erran dudan bezala, beraz, jateko edateko eta zinez enpresan bisitatzeko, haien lana deskubritzeko, gero aktivitateak izan dira, beraz, entxatzen aldituztue ere enpresak egiten dituzten lanak, beraz, animazio guztiak kitorik izan dira, eta gainerat aurrendako jokoak izan dira, beraz pixkat denetarik. Hortxe, geratzen da konbita eginda, asteburuan, Ortzaize inguruan eskulanaren herriskaren besta, Ortzaizeko eskulanaren herriskako kidek antolatuta. Mati Bortairu, mila esker gaurkoan bigarren kafera hurbildu eta ekimenaren ingurukoak kontatzeagatik eta dena ongi joan dadila. Mila esker zuei, deskarte. Zertan zabiltza maite kontuetan elkar bizitza jokuan eta zu berriz bertso txikietan kantu leunak nahi dituzke jarri eguzia denare zaindu maite duzun hori kantu leunak nahi dituzke jarri eguzkia
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. Zuek badakizue zer den crooner bat? Crooner bat. Bai, musikarekin zer ikusia du. Nik ez. Bilarraren hitza nola zen? Snooker. Snooker. Bueno, ez crooner o kroner, bai, biokin idazten da crooner, ez? Instrumentu batekin zer ikusia du? Ez, ahotsarekin. Bueno, ahotsa instrumentu bat izaki, bai, baina bai, ahotsa, bai. Egia da. Ahotsarekin zer ikusia du. Bai. Zer gailuren bat ahotsari eragiten diona? Ez, abeslari batzuk dira crooner, Hau esaterako. Gide oraintxe ez dago oso crooner tesituran, Irakasle. Esan. Irakasle. Irratsaio honetan onartzen den Gabonetako abesti bakarra abesten duen abeslaria crooner izendatu genezake? Hau da, Jamie Cullum. Akaso, bai. Ez dakit, bai, badoka puntu bat, bai. Gertatzen berdina, entzuten ari garen abeslari honi, Engelbert Humperdinck, edo, bueno, Arnold George Dorseyri, izen hola oso guapoa jarri zion bere buruari, Madrasen jaio zen, hau, 36. urtean, artean India, Britaniar handiko kolonia zela, baina, orduztik, 10 urtetatik edo, Erresuma Batuan ezitako tipoa da Arnold George Dorsey edota Engelbert Humperdinck. Eta bai, croonerrak berez dira kantatzerakoan hola ahotsa oso zaita izetsu, goxo, pixkate susurroaren giroan edo jartzen dutenak, baina gero egia da estribillo honetan nahiko bularretik edo adidela, ez? Baina bai. Eta horre ez da egite, kokatzen dira, bere ibilbidean ere nahiko parean izan dituen hainbat abeslari eta artista, tartean ez da egit Frank Sinatra, Tony Bennett. Tony Bennett akaso adibidik honena, Tom Jones, Tom Jonesek askotan gero hausten zuen goran. Bai, Tony Bennett gehiago. Bing Crosby, badira batzuk bai. Eta garaian ere, honek Tom Jonesekin, garaian eta herrialdean, herriak ere britaniarrak dira, ez da? Tom Jones britaniarra da, bai. Kointzitutakoak dira. Indian jaio zen esan da bezala, baina ondoren, Erresuma Batuan edo egin zuen bere bizitzaren zati nagusia. Eta alako kantuekin Can't Take My Eyes Off You eta Man Without Love eta alako kantuekin edo The Last Waltzekin egin zen oso ezagun, hemen adiez bai dago oso crooner. Kontua da, gaurko egunez jaio zala, 1926an, maiatzaren 2an, Engelbert Humperdinck, 86 urte, bete ditu gaur, Beverly Hillseko, Beverly Hillsen biziden musikari handi honek, egia esan, bere bizitzaren zati handi bat ere, Britania handian eginda, ondoren estatu batuetan ere, urteak egin ditu, eta munduari 1000 buelta mandizkio, haren kantuekin batera eta bestera zebilela. Eta hau kontatuta, ez dakit, gure rengo pasoa crooner bati emango digun, ze ahotsa ere berezia eta indartsua eta ederra du oso kantuan, eta baita kazetari lanetan aritzen zaigunean. Azken ordukoaren bila, egin behar dugu gure saltoa, hain zuzen ere, naiz irratiaren estudio zentraletara, bertan baitaukagu Xavier Creuet lankidea. Xavier Creuet, arratsaldeon, eta konte guzu zein den azken ordua, prestatu dugun sarrera trampa honen ostean, arratsaldeon.
Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon entzule. Bueno, bostetako boletinean zer daukagu. Lehorreko zerealen uzta galdutzat eman dute sindikatuek Nafarroan. Nekazal sindikatuek laguntzak eskatu dituzte Nafarroako lehorte kezkagarriaren aurrean, herrialdeko lehortearen mailaren bileran. Oraingoz, galdutzat jotzen dute lehorreko zereal uzta. Los residuos de cereal, es decir, la paja, se priorice a los ganaderos antes que la biomasa. Sailburuak hedabidei azaldu dienez, lehorreko belar laboreetan Arga Aragoiko herriberan 40.000 hektareako lehorteak eragin oso larria duela egiaztatu da. Itziar Gómez. La situación en Navarra nos preocupa, es verdad, pero también tenemos que decir que afortunadamente no nos está castigando con la misma gravedad que a otras comunidades autónomas. Beste hildo batetik edo hildo beretik agian lotura estua duen udaberriaren lehen erdia igarota tokian tokiko instituzioen artean hasi da lurretik bizi direnen kezkarekiko ardura areagotzen. Astearte honetan bilduko du Nafarroako gobernuak lehorte maila eta pasaden astean elkartu zen Pirineo Atlantikoetako idorte batzordea. Aurreikuspenak txarrak dira oso, prezipitazio esanguratsurik izan ezean egoerak nabarmen okerrera egiten jarraituko duela. Ohartarazi du prefeturak. Oraingoz ez da ur mugapenik izango, baina gertutik jarraituko dutela egoera aurreratu dute. Nafarroaren kasuan astearte honetarako deitu du exekutiboak lehorte maila. Eta lan mundutik Osakidetzako lan eskaintza publikoak uztaila eta azaroa bitartean burutuko dira. 7.000 postutik goiti eskainiko dira bi prozesu ezberdinetan. 2020-22 urte arteko eskaintza eta 23. urtea baino lehen egin beharreko egongortze prozesua. Lan eskaintza publiko berri honetan Osakidetzak 7.629 plaza jarri ditu mahai gainean, 110 lanbide kategoriatan banatuta. Exekutiboaren esanetan Osakidetzaren historian enplegu publikoa egongortzeko eta finkatzeko prozesurik jendetsuena izango da. Gotzone Sagardui. We already have a situation here in Sudan with internally displacement. Barkatu hau zen korte zuzena eta aurrera jarraituko dugu bitartean. Nazioartean, beren arabera, 800.000 zibilek ihes egin dezakete Sudanetik duela aste batzuk piztutako gatazkaren ondorioz, estatu mugakideetara babes bila jotzeko. Sudango armada eta honen aurka altxatutako miliziaren hartako gatazkak estatu osoa desegonkortu du eta krisi berri honek 100.000 errefuxiatu eragin ditzakela ohartarazi du Nazio Batuen erakundeak errefuxiatuentzako goi mandatariak. Axel Bishop. We already have a situation here in Sudan with internally displacement, and it was one of the countries in the region which had the largest internal displacement. Bishop goi mandatariak herrialdean duen ordezkariak gogora ekarri du BBC telebista katean gatazka piztu aurretik Sudan zela dagoeneko eskualdean barne errefuxiatu gehien zituen herrialdetako bat. Eta Euskal Errepideetan zorionez ez daukagu istriburik, ez daukagu ez beharrik, beraz arratsaldeko 6etan izango gara bueltan informazioaren ariaren 3. edizioarekin. Bueltan gara zurekin Inigo. Eskerrik asko Xabier Kreuet, esan da bezala, arratsaleko 6etan informazio gehiago eta sakonagoa izango dugu, baina gu bagoaz aurrera, hain zuzen ere euskara eta ikusentzunezkoa lotzen dituen aferari behar bezala heltzera. Ohikoa bihurtu da gau bat elkarrekin pasa, mezu bat bidaltzea hortik biegunetara. Ta bai badut zer esan sarez kanpo nagonean, ta bai banaiz zer izan biok batera esnatzean, noiz bihurtu da maitasuna. Balizko euskarazko streaming plataforma batek ekarriko ligukenaren inguruko hausnarketa egingo dute etzi maiatzaren 4 Iruñean. Euskaltzaindiak eta Iruñeko komunikabideak fundazioak antolatu duten jardunaldia da eta Iruñeko kondestable jauregian egingo da. Interesatuek gaurkoa izango dute izena emateko azken eguna. Gaiaren inguruko adituek eta hainbat hedabidetako kideek hartuko dute parte goiz osoan zehar egingo diren hitzaldi, elkarrizketa eta mahai inguruetan. Hoietako batean izango da Alex Aginagalde, pantailak euskaraz elkarteko kidea eta bigarren kafera gonbidatu dugu osteguneko jardunaldi horren ingurukoak aletzeko. Arratsaldeon eta ongi etorri Alex. Arratsaldeon zuei. Bueno, Alex, zuzenan egingo dizugu galdera. Zer ekarriko liguke euskarazko streaming plataforma batek?
Euskararen normalkuntzarako funtsezko pausoa izango litzateke, ez? Ekarriko liguke, milaka eduki izatea, euskeraz, telesaiak, filmak, programak denetik, eta azkenean ekarriko lukena da, euskal hiztun komunitateak eukiko genukela erreferentzia bat, non aurkitu ahalko genituzken mota guztietako edukiak euskeraz. Gaur egun euskerazko edukiren bat aurkitzeko, hor ibili behar gea luparekin bila, ez? Streaming plataforma ezberdinetan dauden eduki apurrak aurkitu nahiean, gainera bilatzaileetan ere jarriz gero euskera edo ez da emaitzarik ateratzen, orduan beste leku batzuetatik investigatu behar duzu euskera zer dagoen jakiteko, eta euskerazko plataforma batek lan guzti hori errestuko luke, dena euskera egongo litzatekelako, noski. Arnasgune digital handi bat izango litzatekeela esan genezake? Hori definizio egokia izango litzateke, arnasgune digital bat, hori da. Alex, hilabetetako aldarrikapenak ere bideratu izan dituzue, batetik, pantaiak euskaraz egitasmotik edo elkartetik, lehenago ere bigarren kafean aritu zinaten, honen inguruan, baina etzarete bakarrak ez, eta uste dute, ikusentzunezkoa euskaraz kontsumitualizatearen behar hori, gero eta argiago dagoela, eta akaso iritsi dela, ez? Hausnarketa hau bideratu, baina batez ere, ekintzetara pauso emateko ordua, ez? Hori da, gure diagnostikoa edo azken pare bat urteetan erakundeekin eta beste hainbat eragileekin partekatu izan deguna izan da, ez dela egon azken hamarkadan herri estrategiarik iritsi den eta harrapatu gaituen irautza digital honetara euskera eta euskaldunak egokitzeko, ez? Duela 20 urte edo 30 urte, lau telebistak ate zeuden edo 6, eta horietatik bat euskera zen, orduan hor euskera ondo posizionatua zegoen, eta euskaldunok bagenuen zer eta non ikusi, baina azken 20 urtetan, eta batez ere azken 15 urtetan, lehenik smartphoneen iritsierarekin, ondoren sare sozialekin, youtuberekin, eta 2016tik aurrera Netflix eta gainontzeko streaming plataformekin, ikusentzunezkoa kontsumitzeko ohitura erabat irauli da, jadanik jendearen erdiak baino gehiagok ez ditu telebista tradizionalean ikusten filmak eta telesaiak, baizik eta streaming plataformetan edo interneten, eta erakundeen aldetik ez da apostu sendorik egon euskera testuinguru berri honetan posizionatzeko. Hor, Alex, aipatu duzu ez duela urte batzuk, genuela, erreferentziazko, telebista kontsumo hartan, erreferentziazko telebista bat, euskal telebista, euskal irrati telebista, eta gaur egun, erronka asko dira, ez, aipatu duzun bezala, plataforma ezberdinak, kontsumo aldaketak, balizko plataforma honek beharko luke, esan genezake, ez da, euskal irrati telebistaren babes hori, presentzia hori, baina kaso emango luke ez dagoeneko sormen individualean, ez dakit trampa pixkatekin, baina demokratizatu den ikusentzunezko, edo ustez demokratizatu den ikusentzunezko hori guztia ere txertatzeko, ez, Euskal Herrian euskarazko eduki asko ekoizten dira, asko autoprodukziotik, bestelako edabideekin, berriak urtziurkizu ere hori izango da, berriak egiten ditu bere lanak, etxe honek, naizek ere egiten ditu bere ikusentzunezko lanak, hoiek guztiak eta akaso edabideen esferatik kanpo daudenak ere, danak barne biltzeko, balio beharko luke balizko plataforma horrek? Hori ideala litzateke ez, eta gu badakigu EITB lanean ari dela ez, primeran izeneko plataforma berri horretan, antza denez ia guztia euskeraz izango da, edo 180 gora gutxienez euskeraz izango da, eta telesai eta filme guztiak euskeraz ikusteko aukera bermatuko omen dute, hori ala balitz, aurrera pauso handia izango litzateke dudarik gabe, baina zuk diozuna ere egia da, ez? Guk pantaiak euskerazen hainbat baliabide zerrenda eta txertatu ditugu gure web orrian, eta zuk diozun hori, zuk aipatzen dituzun sortzaile ekimen autonomo eta voluntario eta edabide txiki handi guztien edukiak nonbait zentralizatzeko, guk momentuz baliabide zerrenda moduko batean jasota ditugu gure web orrian, baina egia da, euskerazko
streaming plataforma edo bilgune erraldoi bat oso interesgarria litzatekeela. Ez dakigu primeran hori izango den, ez dut uste hori izango denik, baina badakigu izango duela Tokikomekin alako aliantzaren bat, horri buruz entzun izan dugu, orduan, gutxienez Tokiko telebistek eta nolabaiteko lekua izango omen dute, baina horretaz haratago, euskerazko sortzaileei ere lekua egitea oso interesgarria litzateke noski, baina horri buruzko informaziorik ez dakagu, agian osteguneko jardunaldian EITB-ko kidek azalduko digute zein den horren inguruan haien asmoa. Agertuko dira horrelako gaiak ziur osteguneko, hausnarketa global horretan. Alex, plataformaren beharrak ere erantzuten dio akaso beste, ez dakit, amets frustratu bati, ez hasiera batean filmin plataforma akaso izan zen euskarazko edukientzako katalogo bat sortzen lehenengotakoa, handik aurrera iritsi ziren, ezta? Netflixek ere euskarazko edukiak eta plataforma digitalei gobernuetatik alako behar bat sortzeko joera horiek, baino errealitatea da horrek guztiak ez duela sortu ez euskarazko edukientzako behar genuen espazio hori eta horrexegatik akaso puntu honetan, ez? Hori da, guk bi gauzak aldarrikatzen genituen hasiera batetik, pantaiak euskerazetik, gure aldarrikapen taulan edo manifestuan, euskalgintzako eta ikusentzunezkoetako 40 eragile baino gehiago sinatutako manifestu horretan, bi puntu horiek jasotzen dira. Alde batetik, nazioarteko streaming plataforma potol horiei merkatuan nagusi direnak, gainera, behartu egin behar zaiela legez kota batzuk euskeraz ere eskaintzea, eta bestetik, jakinik hori ez dela nahikoa izango, euskerazko streaming plataforma propio bat behar genuela, ez? Lehenengo horretan aurrera pauso batzuk egon dira, hor Euskal Fronte bat osatu zen euskalgintza eta ikusentzunezkoen alorreko hainbat eragilerekin, gu ere horren partaide izan ginena, gainera katalanekin eta galegoekin elkarlanean aritu ginen, eta lortu zen estatuko ikusentzunezko legean nolabaiteko bete behar txiki batzuk ezartzea, horriei esker lortu dugu Netflix eta Prime Videon gutxienez euskerazko edukiak eskaintzen hastea, momentu honetan 100 eduki inguru daude, bai Netflixen bai Prime Videon, euskaraz audioa dutenak edo euskerazko azpidatziak dituztenak. Egia da egon zela bere egunean filmin aipatu duzunez, egon zen eta horren berri emango digute, gainera Jaume Ripoll filminen sortzailea egongo da osteguneko jardunaldian, eta berak egin zuen bere egunean eskaintza, Eusko Jaurlaritzarekin bildu zen, azalduz, posible zela, nahi izango balute, filmin.eus, euskerazko filmin bat, euskerazko streaming plataforma sortzeko aukera maigainean egon zen, 2017an, momentu horretan Jaurlaritzak esan zuen, ez zitzaiola interesatzen, gaur egun agian beste zerbait esango luke, baina, momentu horretan ez zuen ikusi plataformekin eta streaming plataformekin gainera zetorkiona, eta ikuspegi falta egon zen maila batean, baina gaur egun argi dago ikusten dutela behar hori, edo ikusarazi diegula behar hori, eta horregaitik streaming plataforma propio bat sortzeko bidean badago EITB, ez? Alex, erantzun dizudan edo pixka liatu nahi zen. Erantzun duzu eta pixkat perspektiba historiko labur hori edo azken urteetan eman diren pausak eta mugarritxoak ere argituta, beraz, ondo erantzun dago, Alex, bai. Alex, beharrak aipatu dituzu, hasieran ere esan duzu nolabait ere iraultza hau etorri denean, hemengo erakundeak ez direla prestegon eta hor nolabait ere behatzak harrapatu direla, aurrera begira garbi dago, urratsak eman behar direla, baina ez dakit, urratxoiek korrika eta presaka eman beharrean, ondo oinarritutako urratsak izan beharko lukete, eta ostegunekoa bezalako jardunaldiek urratxoiek, hau da, mundu honetan edo alor honetan zabiltzatenok erpiniz berdinetatik ikuspuntuak mai gainean jarrita, urratxoiek ondo oinarritutakoak izateko balio dute horrelako jardunaldiek? Noski baietz, bertan izango ditugun testigantzak oso esanguratsuak izango dira, ez? Esate baterako, Xavier Alkiza Bieuseko bikoiztaile euskalduna, 2018tikan greban egon diren 60 piko bikoiztailetako bat, azkenean EITBek duela 10 urte inguru erabaki zuen bikoizketa alde batera uztea, edo helduentzako bikoizketa alboratzea, ez? Eta zinema eta helduentzako telesaiak soilik gazteleraz eskaintzea,
eta horrek lan baldintzetan kaskartze bat ekarri zuen bikoiztaileen artean, eta azkenean 2018an 61 bikoiztaile greban sartu ziren. Eta gaur egun egia da aldarrikapen fase horretatikan fase eraikitzaile batera pasa direla, enpresa gisa egituratu dira, estudio berri bat ireki dute, iritsi zaizkien karguak, guk dakigunez plataforma ezberdinetatik, eta azkenean eskarmentu gehien duten bikoiztaileak, euskarazko bikoiztaileak beraie direlako, eta hor berriz ere beste norabide batean lanean ari dira, baina behaien esperientzia bertatik bertara entzutea oso interesgarria izango da. Horrekin batera hori Katalanen esperientzia, Kataluniako gobernuko beste kide bat ere etorriko da, Isekekoa, filminen sortzaileaz gain, EITB-ko ordezkaria ere Maite Goñi bertan izango da Urtzi Urkizu ikusentzunezkoetan aditua den kazetaria, eta nik uste dut jardunaldiak erpin ezberdinetatik helduko dio gaiari, eta interesgarriak izango dira bertan aterako diren hausnarketak, euskerazko balizko streaming plataforma hori nola egituratu erabakitzeko, edo horretan lagungarri izatea espero dugu. Alexe, hori izango dira Francisco Vargas Etxeberria eta Jaume Ripoll aipatu dugu filmin ere, egitasmoa bera Kataluniarekin oso lotutako egitasmoa izan zen hasieratik, eta ondoren filmin.cat ere, osatzeko aukera izan zen. Bada Katalunia une honetan ikusentzunezko eta hizkuntza eskubidei dagokionez begiratzeko ispilu bat, edo behintzat erreferentzia bat, pauso batzuk aurrera emandakoa badena? Dudari gabe, beti gu baino pauso bat aurretik ibili izan dira, eta honetan ere, egia da, enpresa mundutik etorri zela ez erakundetatik, baina katalanezko lehenengo streaming plataforma enpresa mundutik etorri zen, filmin hau izan zen, baina erakundeak ere ari dira egoera berrira egokitzen, eta esate baterako, aurten 6 milioi eurotan handitu dituzte katalanezko ekoizpenerako diru laguntzak. Hain zuzen ere, duela egun batzuk Ibaia Euskal Ekoizpen Elkartea Eusko Legebiltzarrean izan zen, salatzeko azken urteetan ekoizpenerako laguntzak izoztuta daudela, eta gainera ematen diren laguntzen gehiengoa gaztelerazko proiektuentzat izaten dela. Eta Katalunian berriz, soilik katalanezkoentzako diren diru iturriak 6 milioi euroz handitu dira. Horrez gain, streaming plataforma TV3-ren streaming plataforma propioa ere sortzen ari dira, jadanik sortu dute gazteentzako, aurre eta gazteentzako superhiru kate berria, mangagatik eta beste puntako nazioarteko edukiengatik apostu eginaz, eta beraz, erantzuna ez da, dudarik gabe ispilu egokia da begiratzeko. Ez dezatela esan merezi ez duzunik. Alex, zuzeu eta Urtzi Urkizu, ostegunean, 11:04 izango zarete, miren mindegiaren gidaritzapean egingo den elkarrizketa batean, euskarazko ikus-entzunezkoen gaur egungo egoera eta erronka nagusien inguruan. Gaur egungo egoera zari gara, erronka nagusia, kaso balizko streaming plataforma hori izango litzateke, bestelako erronka nagusiak baditu, euskarazko ikus-entzunezkoen arloak? Erronka gehiegi ditugu. Esan bezala, streaming plataformen mundu honetan mundu berri honi honetara egokitzea beharrezkoa da, baina egia da mundu zaharrean ere egiteko asko ditugula, esate baterako zinemetan, ez? Guk duela gutxi hizkuntza eskubideen behatokiarekin elkarrekin kaleratu genuen prentsaohar bat, salatuz, iaz Hego Euskal Herrian estreinatu ziren 750 filmetatik 15 soilik estreinatu zirela euskeraz. Gainera, helduentzako fikziozko film bakar bat ere ez zen estreinatu 2022an Hego Euskal Herriko zinemetan, ez? Datu hori oso larria da, ez? Eta horregaitik guk uste dugu beharrezkoa dela zinemaren eremua legez arautzea,
bertan ere hizkuntza berdintasuna egon dadin eta hizkuntzaren normalkuntzan aurrera pausoak eman daitezen. Horrekin batera salatu izan dugu ere EITB-en bertan gaztelerazko katei ematen zaiela lehentasuna, aurrekontuetan, programazioan, ordutegietan, esate baterako, larun bagauetan ETB baten mariatxiak egoten dira, gazteleraz gainera, eta ETB-bin, zinema eta telesaiak, ez? Hori, EITB-en helburuetako bat, hizkuntzaren normalkuntza eta euskal kulturaren zabaltzea baldin bada, agian bi programazio horiek alderantziz izan beharko lirateke, ez? Eta, bueno, hori telebistan ere, TV-en ere euskerazko edukiak egon beharko lirateke, diru publikoz egiten den telebista bat delako, eta bar, ez, bai telebistan, bai zineman, streaming plataformetan, sare sozialetan, bideojokoetan, ikusentzunezkoen munduan hitz horretan, gauza asko daude egiteko euskera normalizatzeko. Alex, ez da egit ostegunekoak emango duen aukera Euskal Irrati Telebistako ordezkariari galdetzeko, ez? Baina inork azken urteetan pilatu baditu euskarazko ekoizpenak hori Euskal Irrati Telebista izan da, koprodukzio komisioetan 3 hilabetez behin hainbat proiektu eta hainbat proiektu babesten dira, horietako asko euskaraz izaten dira, gerora hori bidea ematea da gakoa, eta, bueno, azken asteetan ere aipatu genuen, Feliz Linaresen erretiroarekin, ez, Euskal Irrati Telebistako zinemaren erreferentzialtasun hori ere gazteleraz gertatu dela, euskarazko saio batek beharrote zuen, badakit Euskal Telebistan eztabaida hori ere egon dela, egon badaude euskal produkzioak fikzioan, dokumentalean, laburmetraian, baina horiek guztiak ikustaraztea da erronka, eta lotuta zuzen ere ez, aipatu dugun plataforma horrekin, baina aipatzen ari garen beharra hauekin, ez? Hori da, beharrezkoa da, bertako ekoizpenari leio bat ematea, eta, bueno, ETB-en oso gutxitan ikusten dugu ETB baten euskerazko film batez, duela gutxi egon izan dira sareetan nolabaiteko burrumbak edo esate baterako amama gaueko 11:30 eman zutelako, edo horrelako beste erabaki batzuk hartu izan direlako, guk uste dugu beharrezkoa litzatekeela euskal zinema ordutegi duin batean eskaintzea, baina horrekin batera jakinda hemen ekoizten dena urtean 10-15 euskerazko film eta dokumental izango direla, iruditzen zaigu beharrezkoa dela baita ere nazioarteko ikusentzunezkoak euskerara bikoiztuta eta azpidatzita ere eskaintzea. Egitarauari bistadizo bat emango diogu, esan bezala, ostegunean, maiatzaren 4an, Iruñeko Kondestable Jauregian egingo den jardunaldi honen ingurukoak, entzuli berriz ere gogorarazi, gaurrikoa izango dela, maiatzaren 2 izango dela izen emateko azken eguna, goizeko 9 eta 4 antolakuntzako Euskal Txaindiako ordezkariek emango dute sarrera bat, ondoren 9:30 Espainiako ikusentzutezkoen lege orokorraren inguruan, begirada bat euskaratik emango dio Jon Artatxok, 10:04 aipatu dugun elkarrizketa hori, Alex Aginagalde, Urtzi Urkizu eta Miren Mindegi izango dira, 11:30 hizkuntza ikuspegia duen streaming plataforma bat ikusentzunezko politika baten baitan, hitzaldia edo mai ingurua edo izango da, bertan izango dira Francisco Vargas Etxeberria, IFEKeko ordezkari eta Jaume Ripoll, esan dugun bezala filminekoa, eta 12:04 mai inguru bat egingo da, zer ekarriko liguke euskarazko streaming plataforma batek, jardunaldiari izena ematen dion galdera horren inguruan, EITB-tik Maite Goñi, Bieusetik Xabier Alkiza izango da, Napar elkartetik Aizka Aranguren, Kanaldudetik Eki Pagoaga, Tokikometik Iban Arantzabal eta moderatzaile lanak Miren Mindegiak egingo ditu. Alex, esan dugu gaurkoa dela izena emateko azken eguna, ez dakit, alorreko profesionalei zuzenduriko jardunaldi baden edo publiko orokorrarentzat ere zabalduta dagoen? Mundu guztiarentzako zabalik dago, ez da soilik euskalgintzan lanean edo voluntario dabien jendearentzat edo ikusentzunezko munduan dabienarentzat. Egia da, goizez den jardunaldi bat dela, beraz, jendeak lanaldetik eta aukera izan behar du bertaratzeko, baina nik uste herri bezala hausnartzeko jardunaldi bat dela, herri bezala streaming plataforma baten beharraren inguruan eta honen ezaugarrien inguruan hausnartzeko jardunaldi bat dela, eta beraz, honen beharra ikusten duen herritar oro, eta euskerak ikusentzunezkoetan duen panorama eskaxarekin larrituta dagoen oro, ongi etorria izango dela jardunaldi honetan. Esnatu nirekin, goizen
Alex agurtu aurretik gogoraraziko diogu entzuleari izena emateko bideare non duen eta tira, goizeko 9:00 arratsaldeko, eguerdiko ordu bat aterdik, atzerapen pixkatekin ordu biak inkluso izan daitezke, bazkal ordura bitartean izango dela hausnarketa global hori. Alex, ez dakit zerbait gehitzeko daukagun, entzuleari ere, edo hortxe gaur azken eguna den honetan zalantzan da bilen horri, zerbait gehitu behar diogun edo nahiko argi geratu den solasaldiaren ondinorakoa. Bueno, nik uste argi xamar geratu dela, baina esandakoa, interesa duen orori, deia luzatu nahiko genioke guk ere pantaiak euskerazetik, bertan jardunaldi honetan parte hartu dezan, eta guztion artean hausnarketa aberatsagoa izango da, eta herri gisa aurre egin behar diogunez egoera honi, herri gisa ere estrategia diseinatu dezagun. Amaitzeko, gure aldetik bultzadatxo hori emateko, gogoraraziko dugu izen ematea, Euskaltzaindiaren webgunean sartuta adibidez, bertan lehendabiziko orrialde horretan azalean aurkituko dute osteguneko jardunaldiari dagokion albistea, eta bertan izen emateko formulario bete ahal izateko loturare aurkituko dute. Alex Aginagalde, eskerrik asko, hausnarketak izan daitezela sendoak eta sor ditzatela alako oinarria etorkizun hurbilean aipatzen ari garen balizko plataforma hori errealitate bihur dadin eta euskarazko edukiek izan dezaten hor euren espazioa. Eskerrik asko egiten duzuen lanagatik eta beste bat arte hartuko dugu, beste kafetxoren bat lehenago edo beranduago. Hori da, eskerrik asko zuei gonbidapenagatik. Izan ondo, jo. Berdin, agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. All the ride's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Come and get a shower, please. Status D. You can't see how Azken orduko albistea da. Geoffrey Hintonek, adimen artifizialaren aitzindariak, The Godfather of Artificial Intelligence bezala ezagutzen denak, Google utzi du. Zergatik? Adimen artifizialak sortu ezaken kalteari buruz hitz egiteko. Hintonek New York Timesen egindako elkarrizketa batean onartu du, neurri batean azken urteetan egindako lanaz damutzen dela. Adimen artifizialaren erabilera onuragarriak gorabehera, Hinton beldur da teknologia ez ote den modu arduragabean erabilia ahal izango, nahi gabeko ondorioak sortuz. Zerrenda luze bateko beste albiste alarmista bat dago. Honezkero badakigu, bai, adimen artifizialaren beldur gara. Baina dena alda txarra, dena alda beldurgarria. Ez alda lagungarria izango teknologiaren garapen hau. Eremu jakin batzuetan bai, osasun gintzan adibidez. Radiologia azterketetan, mamografietan, edo birika minbiziaren aurreikuspenetan lagungarria izango omen da. Ez soilik tratamenduan, baizik eta diagnosikoan ere. Eta horregatik, Unai Elorde Hidalgo gonbidatu dugu gurera, pixka bat nazkatu garelako, ez? Adimen artifizialaren beldurra izateaz eta hain ezkor izateaz. Arratsaldeon, Unai. Arratsaldeon. Ondo algea? Bai, ondo.
Goiurik izan duela oso, Unai Elordi dalgo gonbiatu dugu gurera, bere kabuz ja etorriko ezpalit bezala, hau ja etxeko arratuia baino etxeko goa da. Eta gainerako xokeak egertzen dizkigu. Bai, egia. Ez, egia, goiurik esaten dunak, zentzu asko daukala, nire sentitzen hasi naizen gauza da, ez? Adimen artifiziala behin eta berriz entutezu, behin eta berriz, eta atzo, inolako Googleen sartu nun inteligentzia artifizial hitza, eta hor ateratzen zien, artikulo gehienak zian guztiz sensazionalistak eta kuristetez santun. Periodiko hauek benetan ze esaten duten honegatik. Eta askotan ikusten nun, bazeudela horrelako ideian arteko konexio batzuk guztiz intentzionalizazio supera handi batekin, eta benetan ikusiz idazten zuenak ezekila benetan metodo horrek nola funtzionatzen zuen, ez? Eta batzuetan ikusten jendeak ez duela ondoegi ulertzen, eta bakarrik gelditzen dela sensazio horrekin, ez? Eta azkenean, beste erabatea galdetzen bat ditugu gauzak, edo beste erabatea planteatzen bat ditugu, agian errezago onartuko genituen zeberez, izatez, beti esaten dut, metodo estadistiko batzuk dira, gero nola erabiltzen dien da kontua, ez? Hori da kontrolatu beharko litzatekena, eta askotan entzuten dugu, ez? Notizion bat izango bazan bezala, ez? Azaleko minbizia detektatzeko, ez da gizte unibertsitateak, etera dago artikulu bat, 5 urte lehenago aldutela detektatu azaleko minbizia. Esaten dut azaleko minbizia, zeren azaleko irudiak ateratzea berez, ez dauke hainbeste responsabilitatea resonantzia bat bezala baino, ez? Eta orduan horregatik gehien bat, agian errezagoa egiten zaigu ulertzea, horretan adimen artifiziala erabilia alizatea. Eta horregatik, gehien bat, ikusten duzu, zure lagunekin egiten dezunean, ondo ikusita dago, ez? Niri gertatzen zait, nerabean nintzenean, eta mugikor bat nahi nuenean, amak esaten zuela ez. Eta berak ez zuela mugikorrik erabiliko, uinek beldurtzen zutelako. Uinak txarrak dira eta uinek minbizia sortuko dute, eta ez ditugu mugikorrak erabili behar. Orain urte batzuk pasa dira, eta eskatzen dit mugikorra erabiltzen erakusteko, ikasi nahi duelako, eta onuragarria delako gauza, zentzu askotan, ez? Gauzak errazten dituelako asko, ez dugu ukatuko, smartphoneen erabilerak eta edapenak gauza txar asko ekarri dizkiola gizarteari, baina baita gauza onak ere, eta lehen, kasunetan ere amak, hain beldurtzenak, orain erabili egin nahi du, ikasi egin nahi du, eta horretan dabil gehiago erabili alizateko, eta iruditzen zait, adimen artifizialarekin horrelako zerbait gertatuko zaigula. Orain denak beldur garela, baina joango garela pixkanaka ez dia gozatzen. Eta gaur pixkat eztabaida moral hontan, edo, ez da egit, arrisku eta aukeren giroan kokatuko dugu, baina hurrengo batean hartuko ditugu, gaur egun dagoeneko nahiko eratuta dauden hainbat erraminta, pixkat entzuleak ere kokatzeko, ez, gaur egun adimen artifiziala, aplikazio, sistema askotan badagoela, eta oso onuragarri izan daitezkela esparru batutan, gaur osasungintzari helduko diogu eta pixkat eztabaida hortatik, baina egunen batean egingo dizuegu, lako zerrendatxo bat, hemen hau eta beste. Duela gutxi, atera da esaterako Premier bideo edizio programarekin, eta hemen txibiltzen gara lanean, eta audioa zuzentzen duen aplikazio bat, eta zuk audio bat batutan ezagin mikrofona gaizki konektauta dago, eta oso urrunetik zaratan mordoa dago, eta garai batean audio postprodukzioa eramaten genuen hau, izan noiz estudiora, edo in-estudiora, edo danakora, eta haiek euren erramintekin, lortzen zuten zarataren zati bat kentzea, baina hori jakin bartzen, plugin oso bereziak behar ziren, oraintxe Googleen jarri Adobe Audioen geiser eta antxe botatzen dezu eta bueltan ematen dizu oso kalidade txukuneko audio bat momentu batean, ez? Erraminta pilo bat daude eta hoien inguruan hitz egingo dugu, baina gaur oraindik ere beste eztabaida batutan gabiltza eta badago oraindik eztabaida txoria airean. Eta osasungintzak gainera hor beste ez dakitez eremu bat gehitu behar diogu horri, ze agian mikrofono bateko hotxak konpontzeak ez dauka etikoki zalantzagarria edo ez da eztabaidagarria, ez? Eta bioetika aldiz oso da eztabaidagarria eta osasungintzan alderdi hori ere aztertu beharko da. Egia da, eta ez da goiuri moztearen, baina zuk esan dezu gauza mobilei buruz, ez? Elektromagnetismoa ez da guretzako ona. Hori oraindik demostratzeke dago, eta gian igual hemendik 10-15 urteetan gertatu egiteko oso ez diela onuragarriak, eta ez diela zaindu, eta beti eukiko bizerti duen broi, ez? Eta nik uste osasungintzan de bai,
antzeko zerbait pasatzea zuk esan dezun bezala, ez? Ez dela bakarrik, hau detektatzeko gai naiz, ez? Beti esan izan dueten bezala, zaren nola daukate kriston gaitasuna parametro pila bat ondo organizatzeko. Bai, eta organizazio horren barruan da guaino hobeagoa, gauza gehiago eukidizazke buruan, bai, mutiak adibidez gauza bakarra eukidizazke, ez? Zaren neuronal bate, igual 219 milioi parametro mantendu ditzazke batera. Hortarako bakarrik diseinatuta orduan, egia gauza batzuk guaino hobetoago egin ditzazkela, zeren entrenatuta dago horretarako, eta honekin esan egitena da, azkenean, ez dela bakarrik, badibidez ez, azaleko binbiziaren barruan, ez? Irudipia sartzen dizkizut, jutentzea entrenatzen, eta sistema hori da espertoa horrelako mantxa horiek detektatzean, eta mantxa hori zenbaiteraino izan daitekeen, temporalitatea kontrolatu dezake, jakin dezake bazuk mantxa txiki hori eukita zure evoluzioan nolakoa izango da, eta predikzioak egiterakoan dauke kriston gaitasuna, ez? Berdina erabili dezakezu irudi konplexuagoak izan daitezkenean, ez? Adibidez, minbizia balima daukezu biriketakoa, edo resonantzia baten inguruan, horrelako diagnostiko bat egiteko, baino ez, esaten medikua baino hobeagoa naiz, baizik eta esaten medikuarekin batera noa berai nolabait lagundu ahal izateko. Eta nik uste dut hori dela ikuste duna garbiena, baina agian ikusten ez duguna da, pertsona kronikoak, ez, gaixotasun kronikoa dauzketen pertsona hauek, askotan ukizituzte tratamentu batzuk daudela oso diseinatuta ia poblazio general guztientzako, eta ukizituzte beren medikamentu horiekin bere hain narazioaz, ez? Askotan kontrolatu behar dituzte sintron eta horrelako segundu bat egon barkatu, baina jende entzuten hariko da hainbat ibilgailuen klasona edo bozina, kontua hementxe gure estudiaren dotik kalitatezko arretaren aldeko eta KPI-ren eguneratzearen inguruan eta hitzarmen kolektibo juistuen inguruan manifestazio jendetsua ez da baina kotxetsua, ibilgaile asko ari dira. Autosari dira. Osasun gintzana, bai. Begira, adimen artifiziala osasun gintzana. Bozina joetako? Ez ebetxatu, benetan. Zoritxarrez, egoera sasi pribatu, sasi publikotasunaren onura kapitalistak eta publikotasunaren onura osasun gintzakoak izan gabe. Dabil, hemen Asuntzion ospitalea mendigertu eta urteak daramatzate borrokan, inork jaramon ondirik egin gabe, eta bortxe da biltza. Entzuten dituzuen kotxe otxoiek eurenak dira, eta ni pixka distraitu. Nahiko arrazoi bat dute, eta motibo aldarrikapenerako. Eta justu hormozu zaitutu nahi sintrona ipatzen ari zinen. Egia da, igual gure inguruan badukula agian norbait, ez, nahiko heldua dena, eta baduela horreko tratamentu bat oso berezia dena, edo agian batzuetan zintrona gehiagi jotzen zaio eta kontrolatzeko astebete itxoin behar du eta ibiltzen du horrelako kontrol bat ikusi behar du bere buruan nola dan, ez? Egongo bazan atentzio gehiago, ez? Pazientearekiko agian beti medikuak ez zuela egon behar, ze ikusten deu, eta mediku gutxigo daudela, gero tendentzia gehiago daudela, agian laguntza bat izan daiteke, ez? Tratamentu guzti hauek egiten eta onduragarria izan daiteke orduan. Horrelako sistema batek, balimadu gai, 1.000 parametro batera kontrolatzeko, 1.000 parametro esan nahietenean da, ez bakarrik analiziak, balimadukezu pulsera aktibitat bat, analizia, pulsua, parametro pila bat erlazionatu ditzazkeen, ez, bere variantza, beraien arteko erlazioa, detektatzeko gai balimada ikusi dezake zure gaixotasun kroniko horren evoluzioa nola doan. Orduan, hori oso positiboa izan daiteke. Eta horreaino. Daiteke horrekin esan nahietena da, oraindik ez da dela implementatuta, ze orain ikusi duguna industrian da, ChatGPT industrian dago, eta orain mundu guztiak ChatGPT erabiltzen dut, esaten du inteligentzia artifiziala egiten dula, ez, erabiltzen du ChatGPT, edo beste batzuk badaude, Stable Diffusion eta horrelako tokietan, esan nahietena, ez da horren garatuta, industria barruan behintzat horrelako gauzak. Oso ondo daude, baina oraindik gelditzen da. Eta pentsatzen zuen zergatik. Zergatik izan daiteke nao. Zergatik ez da on nahi aurreatuta. Ez da gara, Arbi?
Ez? Ez dakit, legediak zer ikusia eduki dezake? Bai, adibidez, datuak, ere, honekin esan nahi etena, leheno esan dugu, ez? Pertsona baten erresonantzia bat, edo elektrokardiograma bat, edo datu hauek oso zailak dira ateratzeko. Eta horrelako sare neuronal sarkorrak, ez, adimen artifizialan barrun, datu asko behar dituzte. Orduan, datu guztiek liberatzea azkenen zerbait ilegala izan daiteke eta askotan pegak jartzen dituzte, ez? Horretarako erabiltzen da teknika bat, esan izan duen hori dana, ez? Anonimizazioa esaten dena, ez? Nola separatu irudi hori, pertsona hori identifikatu dezaken zerbait izatera, baina alare, pegak egoten dira eta zentzua hauke pegak izatea. Orduan, hemen beste meloi bat irikitzen da. Eta, adibidez, ez dakit, Stable Diffusion edo DALI edo Midjourney bezalako plataformak erabiliko bagenitu horrelako irudiak generatu alizateko adimen artifizial bitartez. Orduan arazoik egongo zan? Norbait kexatuko zan esaten, hau dena erabiltzen dut zuri egune batean arazen bali maukezu hau betu alizateko. Ze metodoa berdina da. Orduan? A ber, Lordi, norbait kexatuko zan beti. Hori bai. Erabilizkero kexatu eta ez badut erabiltzen kexatu. Egia da, baina esan daitena arazoa hor dago. Eta oraingoz, modelatuta dagoen bezala sistema, ez dago esterarik. Datu asko behar dituzu, eta oraingoz behintzat, jendeak egiten du da, gemelo digital bat sortu, hau da, virtualizatutako entorno bat ez Samsung mitza, baina beste gauza batzutako, ez, metaversoa, ez? Edo, sintetikoki generatu irudiak, nahaztuta eta koloren espazio eta muituta, datuak eta aumentatuta ditzaiena, baina oraindik asko zailagoa da, ze irudi bat errepresentatzea, erresonantzia magnetiko baten irudi bat, edo kantzer baten puntu bat berriro regeneratzea, hori oso zaila da. Orduan, oraindik kostatzen ari da gauza, normala, eta horregatik azalaren argazkiak eta lortzea errixagoa, zela representatzea errixagoa, eta horregatik azkaragoa zentzu horretan, baina ez da azalaren kantzera detektatzea errezagoa delako. Bueno, bai, irudiak simpleagoa izango zen, baina... Bai, entrenamendu ordu gehiago dauzka. Bai, eta azkenean, zaren neuronal horrek dauke gaitasuna patroi konkretu batzuk bilatzeko, ez? Eta patroi konkretu batzuen kontrastea errezagoa izan daiteke. Honekin esan daitena, koloretan daukizun irudi baten kontrastea errezagoa da, txuribeltzean dagoen erresonantzia batena baino. Orduan, horrek azkenean badauzke, ez? Bere arazoak eta bere gauzak. Ni txikiagoa nintzenean, nik irakurtzen nuen aldizkari bat, muy interesante junior, dena. Nekin juniorra zegoen. Bai, muy interesante aldizkariak umentzako, ez dakit oraindik existitzen den, baino dula urte batzuk, bai, muy interesante junior. Eta hilabetean behin argitaratzen zuten, eta horra agertzen zen nola izango zen mundua 2030 urtean. Horrelako bilduma bat egin zuten, ez? Eta orduan hilabetean behin agertzen zen, nola izango da mundua 2030ean etxeko sukaldean. Orduan, etxeko sukaldean ze gauza berri edukiko ditugun, kalean, eskolan, eta behin egin zuten medikuarenean. Eta orduan agertzen zen, 2030erako holograma modukoak edukiko genituela bakoitzak, ez? Bere gorputzarenak, eta orduan zu medikuarenera joan zintezke, fisikoki joan gabe. Hau da, zu etxean zaude, eta gaur arratsaldeko 6etan hitzordua medikuarekin, eta konektatu egiten zara. Hori, azalean ez dakit zer dudalako. Eta orduan, ospitalean agertzen zen holograma bat, eta zure etxean zinen. Eta ospitalean holograma bat, eta orduan medikuak holograma aztertzen zuen, eta listo. Eta hori aurre ikusten zuen, muy interesante juniorrek 2030 urterako. Urte batzuk falta dira, baina... Ez, hor, egia da, ez dukula lortuko. Eta aukera izan duet ez horretako proiektuetan lan egiteko, igual ez hain aurrera utado denak, ez, baina askotan ikuste igual telebistan, ez, telko baten bitartez, ez, zure medikuarekin hitz egin dezakezu, ez, eta irudia ikuste izut, ez. Hor, posibilitateak egon badaude, ez, jakiteko pertsona hori nola dagoen, zu fizikoki zaudenean, temperatura diezaiokezu, eta eskua ikutu, eta ez dakit beste horrelako esplorazio bat egin, ez. Orain ja nahiko aurreratuta daude, eta gehien bat harritzaitena Israelen, badaude aplikazio batzuk, nun ja zure aurpegiarekin bakarrik, dakite zein dan estimatua beti, zein dan zure pultsua zein dan, ze kolorea daukezun, ze espresio fazial dauzkezun, ze adibidez, ez dela bakarrik kantzera detektatzea, esan edo, zuei inoiz zaizu gertatu kalean topatu norbait esan du, aurpegi txarra daukazu, gaixo zabe? Bai.
Zeizu inoiz gertatu. Bai. Hori ere interpreta daiteke. Eta batzutan tokatze zaizu, computer visionen ibiltzen zialako, pertsonen aurpegiak detektatzea eta jakitea beraien espresioen arabera, beraien evoluzioa nola joango da, ez? Eta medikuak ere jakin badakite erlazionatuta daula gauzak, beraz, beraiek egindako lana ere berrerabil daiteke laguntzeko, haizu honen evoluzioa ez da horren ona, edo aurpegi aldatzen ari da, edo gauza guzti hauek, ez? Eta nik uste horiek pixka bat gertuago daudela, ez? Ze daude oso zentratuta, segimentu bat egitea, eta agian medikoak ja lehenago ikusi dezake, dauzkela grafika batzuk esaten baizu. Ezakit, masaiak zabaltzen ari zaizkio, edo eta hori izan daiteke honen, eragin bat, ez? Eta gero esatea, eta gero beak medikuak ikusi nola junden evoluzio hori, eta esan, bagian arrazioa dauka, edo ez. Zazkinean, hori estimazio bat izan daiteke, baina ez da guztiz accurate edo guztiz precisoa hori egiten dugunean. Eta hori da dena mobil bat daukeulako eskun. Eta hon baten atea dezakegu argazkia gertuago, bestetan urrutiago, eta horan zai izaten da hori kontrolatzea. Hau bereziki interesgarria da, gaixotasun arraroak dituzten entzat, ez da? Geroz eta datu gehiago, geroz eta hobeto, ze jendearentzat ez dakit ez, gertatzen zaien askotan gaixotasun arraroak pairatzen dituzten pertsonei urteak igarotzen dituzela diagnosi gabe, ez dakitelako ze esan nahi duen, hori masaiak puztuta edukitzeak edo hilean behin buruko mina edukitzeak, eta orain datu gehiago balin badaude, eta datu horiek alderatu balin badaitezke, eta irudi gehiago balin badaude, pentsatzen dut errexago lehenago iritsi zaitezkela diagnosi batera. Esango nuke, oso flipatuki esan da. Esan nahi, zuk sintoma ezberdinak nahastuta, ez? Eta zuk irakurri duzun horren arabera, orain arte behintzat, artikulu zientifiko konkretu batzuk zeben, esate zutenak. Ez dakiz egite bali mazu, hau gertatu daitekeen posibilitatea badago, endikin bulako estudio bat, berreun pertsonakin ez dakiz. Eta estudio guztiak egite oso zaila. Zekriston dirutzako ostatzea, eta batzuetan estudio guztiak ez dute atera beharko luketen etekina zenet ekonomikoki ez. Gertatzen da orain, sistema honen bitartez, eta ez esaten infaliblea denik, ze ez da. Da sistema bat, ez dakit, euli bat, kainoika daka akatzea bezala, bai? Zenean, milioika, trioika neurona erabiltzea ditugu, energia konsuma kristona dauke, baina egia da, patroi komplexuak detektatzeko erraztasuna daukela, eta horri esker, ez bakarrik irudietan, baizik eta datu desberdinekin, ez? Osea, nik erabili dezaket, adimen artifiziala, gaixotasun bat detektatzeko, baina fraudea detektatzeko ere erabili dezaket gaizki egiteko, edo neregatik idazteko. Ez orduan, bai, baina metodoa antzeko izaten jarraitzen du, edo antzekoa bilatzen du beti. Estadistikako patroia bilatu eta patroi komplexuak bilatzea. Saltokiren batean agertzen gara. Dirua aipatu duzu Unai, ez ote du honek arrakala handia sortuko osasungintza pribatu eta publikoaren artean? Bai, beti bezala. Horrekin izan egitena da, azkenan lehenengo interesatzen direnak enpresak izaten dira, eta enpresak diru irabazteko daude, eta osasungintzan pribatua beti atope dabil. Bueno, egia da, poliki-poliki, osasungintza publikoa ere aurrerako dala, eta medikuak, azkenan, mediku gutxiago bali mazkizu, zerbait imarko duzu. Eta igual, proiektuetan egia da, ez dakite Euskal Gobernuak ere inbertitzen dula, eta egiten ditula bere gauzak, nik asko galitzen dela industria munduan egoteko, eta gure inguruan ze lehenko nintzeiten nahi nintzen bezala laneko batekin. Diagnostiko bat gaizki egiten balima da, edo falso negatibo bat, hau da, zuk minbizia duzu, baina ez dizute detektatu esan dizue, lasai, ez da ezer. Zer gertatzen da hor? Zer responsabilitate dauzkego honekin? Ez? Nik hartuko ditu. Ia da orduan ardura, ordenagailuarena dela, eta ordenagailua ezin duzula epaitegira eraman, ez? Claro, edo enpresa, edo zein da erruduna, ze beti arazoa dagoena, lehenengoa bilatzen duzuna, erruduna zein den, ez? Nik hartu behar duen responsabilitatea. Orduan, zuk horrelako algoritmo bat ateratzen baldin baduzu, nolabait zertifikazio bat beharko duzu, edo ez dakit zerbait egon beharko du, esaten da, benetan
hau bakarrik estimazioak egiteko zerbait dela, ez dela konkluyentea, medikuak ondo errebisatu behar dutela, eta beti hon behar duela atzetik irresponsable bat, bestela, zer, zakite, naiz ni, hoi izan behar loko lukena, nahi, iruditze zaitena, esaten den. Hori da ibilgailu autokontrolatuak bezala, ez? Azken ardura beti da gidariarena, eta beti dago momentu bat, zuk ardura hori hartu behar dezun. Behintzat oraingoz, eta esango nuke nahi, eta alor honetan ere lan asko egin duzu zuek bikonteken ibilgailu autonomen giroan, eta urte asko pasako direla, azken ardura hori ordezkatu arte, ez? Beste gauza bada, akaso, 189,9 zuk kotxe ikutu berez izatea, eta bera bakarrik egitea gauzak hori akaso lortuko dugu mendik urte batzutara, edo ez dakit, baina azken ardura hori beti gongo da gizakiaren gain, oraingoz bintzat ez? Bai, nik ez dakit evoluzioa nola jungo da, ez da berdina esatea, hemendik 5 urte eta zer gertatuko da, edo hemendik 40 urteta, ez? Usted lehengo orain dela 2 aste hitz egiten. Baina adibidez, aditu bezala, hemendik 5 urtetara guk kotxeari eskua jarraitu beharko dugula, uste dut hori izan daitekela, ez? Nik esango nuke bai. Baina 20 urte barru, beste kontu da. Egia da hor, badaudela responsabilitate delegazio batzuk, enpresa batek bere kredibilitatea lortzeko, esan dezake, nire sistema piloto automatikoan dagoenean, nire esku. Baina nik esate bai hartu volantea eta ez bazu hartzen, zure esku. Eta orduan, usted Mercedesek daukela ez, badaude horrelako nivel konkretu batzuk, lehenengo nivela izango zen, denak kotxe nibiltzen gezela, gero beste laguntza horiek ez, karrila detektatzen dizuenak, edo zuzentzen dizuenak, gero gongo zen piloto automatikoa Tesla bezala, baina momentu oso konkretuetan, eta golpea hartze balin badezu, zure kulpa da beti, gero, Mercedesek usted jartzen zula, zela, nik esaten dizudan bitartean piloto automatikoa nagoela, eta eroitze bali manaiz, agur, bestela esango dizut, hartu eskuak eta listo. Hirugarrena. Eta gero beste bi gelditzen diala. Hau guztia osasun gintzaran nola trasladatzen den, asko zorrotzagoa izan barko duke oraindik, ez? Are komplexuagoa. Askotan entzuten, robot bat inteligentzia artifizialakin operatuko, bueno, nik oraingoz nahiago dut meiku bateko operatzea. Eta, aparte, robotika eta gauza guzti hauek oraindik ez daude horren lortuak, artikulazioak eta presisioak eta bai gauza konkretu batzuk egiteko industrializaziorako eta oso ondo daude, oso ondo funtzionatzen dute, gauzak ikusten dituzte, entorno kontrolatu batean daude, baina operazio bat egitea pertsonen gorputzak desberdina dira eta nien nitzateke sartuko, nitzateke ausartuko esatea benetan gauza horiek oraintxe iritsiko diranik edo iritsiko diranik ere edo benetan konpentsatuko denik hori egitea. Zerbaitako egon barko dugu, ez, mundu honetan, ezagit, landarein barko dugu, eta, ez? Hori da hain zuzen ere ikusten den mehatxuetako bat, ez? Ze gertatuko da lanbideekin, ze gertatuko da ogibideekin, eta gero, hemen badago beste kontu bat, eta da, sinesgarritasun eza, ez? Kapitalismoak eta interes ekonomikoek etengabe sortzen digutela alako zalantza. Agertu da ez dakiz enpresako guru kuadrilla bat, esaten, ez, gelditu behar dugu hau eta ikerketarako garaia da. Gure lehenengo jarreretako bat, edo jende askorena da, bai, beraiek bitartean, teknologia hori garatzen duten bitartean, eta karrera espazialarekin gertatzen zenaren antzeko zerbait gertatzen ariko balitz bezala. Eta horren guztiaren baitan, hain gaude babesgabe, ez? Hain zaila da neurtzea, bai, ari ote dire horrelako estrategiak aplikatzen, benetazko kezka da, ze interes daude kezka horren atzean. Desinformazio pila bat. Zure burua, errelevantea zen informazioekin, gezurrez jositako informazio batekin betetza bate, bete egiteute eta ia zeizu informazio hori esartzen. Orduan, kanal horietatik iritzen den informazioa guzti sesgatuta bagadago, ez? Ez dakit, oen flipada bat esaten da. Uste, Murakamaik esatezula, ez? Mundu guztiak irakurtzen dituen liburuak irakurtzen badituzu, mundu guztia bezala pentsatuko ezu. Hau da, flipada bat, uste, porai irakurri detela, baina... Bai, ez dakit Murakamire da, baina hola da esaldia. Ona da, ez? Ona da. Eta gero badago ez ezagunak beti ere, ez ezaguna egiten zaigunak mesfidantzarako edo errezelorako arrotz egiten zaigunak badugu berezko joera hori, ez? Bai, nik izango nuke bai, ez? Eta batez ere da, hoi, agian ez digutelako esan, ez? Saren neuronal sarkorbarrak benetan zeiten duen. Zegoen dela gutxi ikusten duen tuit bat, Jan LeCun, dela lehenengo saren neuronal potente bat egin zuena, Nueva Yorkeko unibertsitateko irakasleetan da, bai, esaten zuen, orain, enpresa guztiak dola atope finetuning deitzen den sistema bat erabiltzen, ez? ChatGPT-rentzako eta da, hartzen ChatGPT-en LLM-a eta saiatzen naiz nolabait adekuatzen nire estilora, ez? Tekstuak idazteko edo Wordeko dokumentuak egiteko edo Excelako erabiltzeko, baina
hau dena programaziora bueltatzen nahi, hau da, ez gaude ezer berria egiten, eta iritsiko da momentu bat, ez ezingo deula hobetu orduan, limitatua izaten jarretzen dut, nik honekin esaten dut, limitatu egingo da, ez dakit noiz, limitatuko da orduan, berriro berpentsatu beharko da, beste krisi bat etorriko da, hau nahi okurtzen ziten gauza bada, ez da gertatuko dela, ez, hau espekulazioa da, baina izan detena da, birpentsatu egin behar dela metodologia hau, ze limitatua da, eta iritsiko da limite horretara, was in the drugs, but the more I took, the more it took away, and I could never get enough. I thought that love was on the stage, you give yourself to strangers, you don't have to be afraid. Then it tries to find a home with people when I'm alone, picking it apart, staring at your phone. Arratsaleko 6etarako 3 minutu pasatxo geratzen zaizkigun honetan, agurtzen ere hasi beharra daukagu, egia esan luzerako, astetarako denbora amaitezina ardezaken gaia ere bada, aipatzen ari garen gai hau, baina pixkana jarraitzea ere garrantzitsua iruditzen zaigu, akaso esango dute entzulek, ez? Bigarren kafean tematuta daude, adimen artifizialarekin. Bueno, zorte dugu, aditu bat eskura dugula eta gurera goxokiekin etortzen dela, goxokiekin eta jakintzarekin. Hemendik urte batzutara kalean segitu notatuko dugu norko entzuten zuen bigarren kafea eta norkez. Bai, eta goiuriri beramak edo niri nereak edo gure gurasoek edo gure helduagoek laguntza eskatzen diguten bezalaxe, igual guk sorte pixkatekin esango dugu ez, eske, gazte ginenean guia adimen artifizialarekin topera ibiltzen ginen irratian eta lordik hau da beste kontatzen zigun eta horreon ginen tentuz dena jarraitzen. Eta dena da, elordi, ezain beste adimen artifizialatik, goxokien gatik, Zalantzari gabe, zalantza izpiri gabe. Ez da egitazken nabardurarik egin nahi ote duzuen, Unai, Goiuri, edo esan da bezala jarraituko dugu guztioni behar bezala heltzen. Gutxi gora bera artikulu honek esaten duena esan detela, detaietan sartzeare luke mereziko, ze azkenean nahiko teknikoak izaten dira, baina egia da, zaila dela irakurtzea horrelako artikuluak, eta askotan mundu guztiaren eskuragarri daude, baina askotan behartzen zaitu, ingelesez jakin behar izateak, eta agian ezakite itzultzeko gaitasuna aukiko balute eta guri errezago esplikatzeko ChatGPTek egin dezaken bezala agian denak ulertuko genitun gauzak izango ziren. Orduan, igual ez da horren txarra ere ChatGPT, ez? Orduan, lagunduko liguke, ez? Orduan, beti existitzen da balantze hori, ez? Gure esateko orduare irizen ari zaigu, beraz, Unai Elordi Hidalgo, eskerrik asko gaur gurera ekarritako gaia eta ekarritako jakintza guztiagatik, eta aste pare batean berriz ere elkar ikusiko du. Hoxe, bai. Izan ondo. Julen Goiko Etxear begozo, bihar arte. Bihar arte. Goiuri ez egiza Arandia. Bihar arte. Bihar arte. Aftersun. Bai, egia da. Eta zuek aftersune, zuek eguzkitara atera orain, arratsaldearen azken ordu hauek ikaragarri ederrak direlako, eguzkiak indar pixka bat galdu dagoeneko, eta eguzki esposiziorako ere une oso egokia da, eta segunetan nola duzuen azala eta eguzki ere, badakizue protekzio ematea, beharrezkoa dela. Hau esan da, bihar jarraituko dugu, parte meteorologikoarekin baino gu bagoa, norbait agurtzeko falta zait? Ez. Ez, entzule, bihar arte, ondo izan. Aio! Anything bad ever happen to you? You make a fool of death with your beauty, and for a moment I forget to worry. Keep calm and bigarren kafea.